lehenengoa Morlan zen, gaur eraikiko da, hain zuzen Leire plazaren atzealdean, hemen pantailan ikusi dezakezuten bezala, mendialdera ematen duena, eta hurrengo astean beste bi konposgune eraikiko dira, bata Ibaetan, justo Tolosa etorbidean, Ibaeta plazatik gertu, hori, eta hirugarrena, hori ikusiten duzuena, Martutenen. Justo Irasmoen eta Goizueta kaleen arteko gurutzealdean, Urumearen ibai ertzean. Orotara, hiru konposgune berri hauekin, 7 konposgune izango ditu Donostiak, eta Añorgan, Igeldo, Zubietan eta Aieten daudenei batuko zaie. Orotara, gaur egun, 76 familiek parte hartzen dute, gogoratu konposgune bakoitzeko 16 eta 20 familia bitarte parte hartu dezaketela, eta laster, 3 konposgune berri hauekin, 125 familia izango ditugu guztira. Gaur egun arte, 4 konposgune hauetan, 7 tona konpost lortu ditugu, 23 tona biondakin tratatu dira, 2012tik, eta beste 16 tona biondakin konpostatze prozesuan daude gaur egun. Zurezko etxolak dira ikusten dezuten bezala, 2 metro, 2,3 metro zabalerakoak eta 2 metro altuerakoak baita ere. Lau-lauki dauzkate etxola bakoitzak bere barnean konposta prozesua egiteko eta orotara 4 metro kubiko konposta edo biondakin tratatu daitezke etxola bakoitzean. Izen emateko, Donostiarrek azaroaren 17 arte izango dute epea eta 3 bide ezberdinetatik izen eman izango dute, batetik ingurumen departamentuarekin harremanetan jarriaz 483-230 telefonoaren bitartez, edo ingurumena@donostia.org emailaren bitartez. Kristinaenean daukagun ingurumeneko ofizionetara junda. Amaitzeko esatea, hondakinen prebentzioa, Europar zuzentarauek, Espainia zein autonomi mailako legediak lehenesten duen hondakin trataera dela, birziklapenaren eta balorizazioaren gainetik, eta gogoratzea azken finean, auzo konpostaren bitartez, familia ezberdinen artean euren biotakina modu autogestionatu batean lantzen dutela, eta nolabait materia organikoaren zikloa ixtea lortzen dugula gertutasunezko tratamendu mota honen bitartez.